hiritarrek badaukate aukera egun hauetan ona hurbiltzeko, ikusteko, eta baita ere alegazioak egiteko, alkateak eskatuta, udaletxeak eskatuta, baita luzapen bat egingo dugu, alegazio horiek aurkeztu izateko 15 egun gehiago emanaz, ondo deritzogu udaletxeak ada eskatuta denbora hori ematea beharrezko ikusten badin bada, eta hortik aurrera egingo genioke konstrukzio proiektua idazteari, baina etorkizun aldik eta hurbilenean obra errealitatea ikusi dezan. Hiru ezaugarri nabarmen eman nahiko nituzke bakarrik, teknikoki ez nahi zuzatuko, 4 kilometroko obra da, baina konturatu gaitezen ez da 4 kilometrora iristen, 3 kilometro 900 metro inguru horretan dabilen obra da, baina duen garrantziaz jabezeko aipatu bakarrik 120 milioiko aurrekontua duela momentu honetan. Ulertzen den bezala, aktuazioa da pisuzkoa eta aktuazioa da konplexoa, eta horregaitik du horrelako aurrekontua. Eta elementu nabarmenetako bat izango ditzateke hor dagoen tunel txiki hori, 300 metro inguruko tunel hori, hainbat eskariri erantzunez jasotzen duguna, hobeto soluzio hobea izan daitekeelakoan. Proiektu hau dela Gipuzkoak hurrengo urteetarako baduen proiekturik garrantzitsuenetarikoa, dudarik gabe. Hau delako gure errepide sarean puntu estrategikoa eta behar duena horrelako hobekuntzua.